Egun on guztioi eta ondo etorriak gaurkoan be Euskal Museo honetara. Euskal kulturaren bihotza izanik toki aproposa dugu berau euskaraz hitz egiteko, euskararen inguruan hitz egiteko, euskara bera entzuteko eta zelanez euskara aztertzeko be. Euskarak dituen soinu eta euskalki anitzak hobeto ezagutzeko erakusketa da egunotan bertan izango duguna Euskal Museoan. Euskara bere osatasunean ezagutzera emoteko ekimena. Euskarak aldaketak bizi izan ditu eta oraindik ere bizi ditu eta ojala bizi izaten jarraituko baditu. Seinale ona dalako hori. Moldatzen ari da neurrian, aro berrietara egokitzen doala ere adierazten daualako. Holan egitea ezinbestekoa dalako edozein hizkuntza bizirik eta indartzu izateko. Badakizue Bernardo Atxagak zer esate ban, jaboia erabiliaz gastatu egiten dela eta hizkuntzak ordea aberastu. Euskalkiak batu, sailkatu, zaindu eta aztertzea da euskaltzaindiak dauan lanetariko bat. Eta horregaz batera, euskara batu baten beharra be argi ikusi eban. Hizkuntza guztiak behar dabe eta daukate aldaera normalizatua ere. Ez dago, nik esango neuke, dakidanetik behintzat, ez dagoela hizkuntza hegemonikorik bere aldaera estandar bateraturik ez daukanik. Guk be hizkuntza normalizatua izatea nahi dugu. Beharrezko dugu hortarako eredu estandar bateratua izatea. Eta horixe da euskara batua. Egindako ibilbidearen ostean gainera, hasieran izan ziren ikamikak eta eztabaidak euskalkien eta euskara batuaren inguruan gainditutzat emon daikegu zalabe esateko moduan gagozala uste dut. Baina euskareak sekulako berezitasuna dauka eta hori da daukazan euskalkien aldaeren ugaritasuna, aberastasuna. Eta hori ezin da albo batera itxi. Ikusi egin behar da, ikusarazi egin behar da, balioan jarri behar da, eta agian momentua da ez bakarrik identifikatzeko zein dan euskalkiek euskara batuari egin beharreko ekarpena, baita ere ekarpen hori benetan ezurmamitzeko eta horretan zeregin nagusia norbaitek badauka euskaltzaindiak badauka behintzat, bera izan daikegulako gidari nagusia. Hizkuntzaren akademia dan neurrian, hori guztia euskararen mesedetan egitea jagoko eta eskaintzen dauzku. Zabaldu egiten dau bere lana. Kontua ez da euskararen aldaera bat, euskara batua hori gainditutzatago. Kontua da euskara bera. Alik eta euskararik aberatzena. Euskeraz ari dan edonor eroso sentidu daiten euskeraz ari dala. Horixe da importantena. Importantea da gainera, euskalki guztiak ondo batuta egotea. Izan be, hizkuntza bakoitzak, nahita ez dauan bilakaera propioa gaitik, beste hizkuntza guztietan gertatzen danaren antzera, hainbat euskalkik desagertzera joko dabe seguruenik, baina seguruenik beste batzuk garatu be egingo dira. Eta oso garrantzitsua da, testigantza guzti horreik batuta izatea. Hizkuntzak bizirik iraundagian, gainontzeko datozen belaunaldiei transmititu ahal izateko eta agertuko diren aldaera barri guzti horreitara behar dan moduan egokitzeko be. Erakunde eta elkarte askoren lanari esker, herritarren atxikimenduari esker eta herri erakundeen aldeko jarrera eta neurriei esker, euskerak aurrera pauso nabarmenak emon dauz. Eta horren guztion aleginari esker da euskara gaur egun eredugarri hizkuntza txikien artean bizibirritze prozesuari jagokonez. Nazioartean guri begira dagoz, eta nik esango neuke euskaltzaindiari begira ere badagozala. Eskerrik asko euskaltzaindiari egiten dauan lanagaitik eta eskerrik asko gainontzeko guztioi tartetxo hau eskaintzagaitik.